Bilabona, herri ertaina izango da, baina jendetsua baita ere. Jendetsua, gaur egun jendetsua tokatu zaigu, bai. Eta zuek saioan herri txiki inferno handi hortan, ze espentzia ederra itxuraz, bizitzen ari zaten. Tundituta nago, jendeak ze bihotzona dakan. Herritan jun, jendeak ateak irekitzen dizkizu, etxekuak, jateko ematen dizue, prest daude traktoria, behiak, tiranosauru bat ateatzeko ere bai. Errespetuakin beti, adarra jotzen diezu. Nik uste base hori dela, errespetu pixka bat. Eta gero, guri gertatzen zaiguna, baten, hor ere, normala den moduan, hizkuntza dela medio, dela abantaila eta oztopo askotan, bauzkagula buru uste ikaragarri batzuk, nor irten behar da ETV-en, gure moduko jentea, askotan, euskalkian aritzen dienak eta, bizka bat, zote dauden batzutan bazter utzita, eta hortarako behikulo egokiak behar dira. Eta zoragarria da hortarako. Bai, pizkate euskara bizi daola ikusten duzu, ezta? Euskal Herriko toki guztitan, bai iparraldetik hasi eta hegoalderako muturreraino, saietzen gara jendeak bilatzen, eta gainera protagonistak herritarrak izaten dira, gu txine pizka konduktoriak, ezta? Edo kanalizatze deunak pasako dena, baina protagonistak programakuak, herri txikikuak herritarrak dira. Baina batzutan esaten dugu, ETV bat hain zuzen ere hortarako dagoelako, baina ez badaukazu herri txiki inferrandi bezalako bitartekari egoki bat, dezakezu, baina agian luke funtzionatuko, eta zuen kasuan funtzionatzen ari da. Momentu arte bintzat funtzionatzen ari da, eta nahiko kontentu gaude, eta batzutan ni beldurran ekan, hasi baino lehen ea nola funtzionatuko zuen, ze tono hartuko zuen, olako zer, baina momentuz bintzat ondo, bai. Oki ezakezu, baita beldur linguistikoa ere. Bai, esan ulertuko ditut, baina azkenean, oitzen zera, belarrik oitzen da 3 unetan ja. Bai, nahi pasa zait, Bizkaiko herri txiki batekuakin, da azkenean oitu itzen zera. Nun pasatu duzu, okerren? Esperientzia txarriko lasta izan, baina arrisku momentu batean da, zer animalikin asko gabiltza kobazulotan, asko gabiltza kotxetan da. Behin rali batien enbilela, ni kotxea, ralitako kotxea nik gidatzen, imaginatu za arriskua. Polizia forala Donesteben atzetik segik hasi izan piluloa jarrita. Eta, hortxe izan genuen, zer da hau, ez dakiz eta, karo, guk asko eta guztita, ustedes han haciendo un rally pa aquí por el monte, no, que vamos a 30 y tal da. Azkenean ondo. Eta, animalikin izaten zuen, esaten dizu jabeak, ez du ez zerriken gujurate, bere izti ez zerriken. Nola zan basurde hori, berazteikoa. Txikote, basurde. De repente, tipo batek esaten dizu, etxian animali badak eta petxan dezu setter ingles bat izangoa, ez? Ikuilua irikentzen du, eta basurde bat atera, eta esaten zu, ai, dios, txikote. Javier, auténtico, Faustino, bai.